if you can't lend a hand, for the times they are a-changin'. The line it is drawn, and the curse it is cast. The slow one now will later be fast, and the present now will later be past, and the order is rapidly fading, and the first one now will later be last. For the times they are a-changin'. Love is but a song to sing, fears the way we die. You can make the mountains ring, or make the angels cry. Though the bird is on a wing, you may not know why. Come on, people now. Smile on your brother. Everybody get together. Try to love one another right now. Some may come and some may go. We will surely pass. When the one that left us here returns for us at last, we are but a moment's sunlight fading in the grass. Come on, people now. Smile on your brother. Everybody try to love one another. If you hear the song I sing, you will understand. Listen, baby, you hold the key to love and fear, all in your trembling hand. Just one key unlocks them both. There at your command. Come on, people. Smile on your brother. Everybody try to love one another right now. Come on, people now. Smile on your brother. Everybody get together. Try to love one another right now. Come on, people. Smile on
respect and your manly pride. Get yourself in gear, keep your stride. Never mind your fears, brighter days will soon be here. Take it from me, someday we'll all be free. Come on, take it from me, someday we'll all be free. Keep on walking tall, hold your head up high. Take your dreams right on up to the sky. Yeah. Sing your greatest song, and you keep going, going on. Got to take it from me, someday we'll all be free. Take it from me, someday we'll all be free. Just wait and see, we'll all someday, someday, someday. Take it from me, everybody gonna be free. Come on, take it, someday we'll all be free. Just wait and see, someday we'll all be free. As I walk through this wicked world, searching for light in the darkness of insanity, I ask myself, is all hope lost? Is there only pain, hatred, and misery? And each time I feel like this inside, there's one thing I wanna know. What's so funny about peace, love, and understanding? What's so funny about peace, love, and understanding? And as I walk on through troubled times, my spirit gets so downhearted sometimes. So where are the strong? Who are the trusted? Where is the harmony, sweet harmony? 'Cause each time I feel it slipping away, it makes me wanna cry. What's so funny about peace, love, and understanding? What's so funny about peace, love, and understanding?
as I walk through this wicked world, searching for light in the darkness of insanity. I ask myself, is all hope lost? Is the only pain, hatred, and misery? And each time I feel like this inside, there's one thing I wanna know. What's so funny about peace, love, and understanding? What's so funny about peace, love, and understanding? 'Cause every time I feel like this inside, one thing I wanna know. What's so funny about peace, love, and understanding? Well, now what's so funny about peace, love, and understanding? 'Cause each time I feel it slipping away, it makes me wanna cry. What's so funny about peace, love, and understanding? What's so funny about peace, love, and understanding? Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us, above us only sky. Imagine all the people living for today. Imagine there's no countries. Is it hard to do? Nothing to kill or die for. No religion.
Bi bertsolariak utziko zaituztet. Alaia, Jon, zuen txanda, Igo eta aurrera. Arratsaldeon ta mila esker, zuaitzek zion antzeko, ta alegina egitearren, sareetan edatzeko, gaur lujorik ez menuan eta gurmetki aukeratzeko, baina alegina egingo dugu, goseak ez geratzeko, goseak ez geratzeko. Aupango bertsozaleak, eta zer modu zaudete, YouTube bidez Asia Amerika, hainbat besarkada fuerte, maskararekin gatoz kantari, ta ezin aretoa bete, gaurko egunez saio normal bat, anormala litzateke, anormala litzateke. Baino anormalak zentzuan baitan, ez dauka ezer txarretik, alternatibak sortu ohi dira, aldatzeko beharretik, gogoratuko aldugu elkar maskaren irribarretik, hemen izan zen azken saioa, mundu aldatu aurretik, mundu aldatu aurretik. Eta ordutik ze aldatu da, zenbat bertso ta zenbat gai, ta zenbat gauza desagertu da, zenbat saio ta zenbat jai, baina berriro gabiltz kantari, nola nahi eta nora nahi, bertsolaria kamaleoia da, bertsozalea ere bai, bertsozalea ere bai. Kameleoia egokitzen da, berdin egun ta berdin gau, alternatiba topatu dugu, minak min arauak arau, dena aldatzen joanagatik, intxaurrak ez baitira lau, ea zer moduz irteten zaigun saio ornitorrinko hau, saio ornitorrinko hau. Ornitorrinko xamarrak gara, gure moko, gure papo, lehenago ere pasako ziren, hemen 11 alako. Aurrera beraz gure histori, ipuin gezur egi dato.
zeri kantatu dagoen arte, ez da bertxori faltako, ez da bertxori faltako. Lehen aldiak. Bizitzan lehen aldi asko izaten ditugu. Lehen aldia da, modu hontako bertso saio bat antolatzen dugula. Edo Jon, lehen aldiz, dakagu gaurkoan hemen. Baina badira inoiz ahazten ez diren lehen aldiak. Eta lehen aldi horiek jakin nahi ditugu zeintzu diren. Alaia, nolakoak izan zirela uste duzu, Jonen ahazten ez diren lehen aldi horiek. Eta Jon, nolakoak izan ziren, zure ustez, Alaiaren lehen aldi horiek. Ahazten ez diren lehen aldi horiek. Bai. Gogoa joaten zait, oihartzun aldera, alaia txikitxo bat doa baratzera. Bere amonarekin erreka ertzera, edo Babiloniara belarrak biltzera. Ta orain Babilonia txiki bat zuzera, ta orain Babilonia txiki bat zuzera. Han bazen aritza ta bai eukaliptoa, ta Jon txikia zer zen, bere herrikoa, ez oraingoa baina, bere neurrikoa, 12 hilabetekin umetitikoa, lehen pausua eman zuen, metrote erdikoa, lehen pausua eman zuen, metrote erdikoa. Ta alaia txikia, azkarra seguru, azkarra bizentzutan, hanka eta buru. Ordun atletismoan, zebilen helburu, oztopo lasterketa batean diardu. Ordutik oztopo asko gainditu du. Ordutik oztopo asko gainditu du. Ta zu ere joan zara estilo bat lantzen, Jon eta itsasoa zaila da banantzen. Eta arraunlaritzat askok dute hartzen, lehenengo aldi hartan urrez bidaiatzen, arraunik egin gabe etzan da joan zen, arraunik egin gabe etzan da joan zen. Ta perfekzionista da, alaia itzela, genetikoa dakar
dakarren nibela, naiz oraindik ez izan haunditan txapela, lehenbiziko bertsoa gaur egun bezala, ziur nago perfecto kantatu zuela, ziur nago perfecto kantatu zuela. Baina perfektoagian ta zenbat apuru, zu ere bertso mailan buruetan buru. Lehenengo aldi arek son asko hartu du, kantatuko zenuen txaloak helburu. Alik eta ozenen seguru, seguru, alik eta ozenen seguru, seguru. Alik eta ozenen gorenetan goren, alik ta ozenen ta alik ta ondoen. Lehenengo aldi hartatik gaur bakoitza norden, gauz asko gertatu da ordutik ondoren, ea azken aldia urruti dagoen, ea azken aldia urruti dagoen. Geroztik ibilbide, batek zenbat pixu, dena testu eder bertso eta konpromisu. Ternuarako ere, etzaren ez izu, zertan lehen aldi esan, badago askizu. Lehen aldi mordo bat geratzen zaizkizu, lehen aldi mordo bat gelditzen zaizkizu. Denbora luzez, momentu honen zain egon ondoren, azkenean iritsi da eguna. Aspaldian egin ezin izan duzuen parrandarako prestatzen ari zarete. Bai, iritsi da eguna. Aspaldi egin ezin izan duzuen parrandarako prestatzen ari zarete. Lehen parranda pandemiatik, ta ezer ezin da jakin. Poltsa batekin atera naiz ni 3 kantzontzillorekin. Nire egunak izen bat dauka monosilabikoa glup. Nahi adina edan nahi nuke eta 3 aldiz bazkaldu dut. 3 alditan bazkaldu eta 3 glup bai lapuñeta. Nik poltsikoan ekarri ditut 3 kreditu tarjeta. Ispiluari begiratuak bota, bota berriz bota, gaur gauerako aukeratu dut urte zarreko arropa. Babai hementxe daukagu dena, behar deguna kemena,
Kantako zerrenda daukat gaur Mikel Laboarena. Naiz berez pozik egon nintzeken askatasunaren jabe, jada biluzik sentitu naiz maskara ipini gabe. Tabernan sartuta ara, odolak ere irakin. Nia balantzan hasianago lehenengo zuritoakin. Ta naiz eta lehen parrandartatik pasatua den denbora, tabernara sartuta berriro barrikada entzungo da. Tabernan sartuta tente egon, ta elkar jotzen norabait. Horren kontziente sentitu naiz da, malko txiki bat irten zait. Ez dakit malko txiki horrekin zabiltzan nahiko gustora, ni agobiatzen ari naiz ta izerdia izango da. Ta aspaldiko lagun bat ara, bimusuko sesioa, bigarrengoa eman aurretik, hau da ez zitazioa. Ta nola egin gertatu diren, eraldaketen zerrenda, lehen ez bezala gara jauetan ukondoekin ligatzen da. Bigarren tabernara sartuta, argi ilun giro epela, beiratu gabe erlojuraia, goizeko 5 bezala. Ez dakit baina bista daukasun, lausotua eta mindua, nire amatxok jarri dite eta etxeratzea agindua. Keba ezin da etxera joan, segizazu dinamikan, ausentitzeko gogoa daukat, bota zuritua hortikan. Naiz eta zikintzeak animota barrua dizun pizten, bihotz-bihotzez sentituagatik horrainoen naiz iristen. San Pedroak dira oraingoan, ta ez gera asilotan. Temporada hau bukatuko det Durangoko San Faustotan. San Pedrorena etzazu bota konpleju gabe hemendik, zeruko atea aipatzeanak rollo txarra ematen dit. Itxiatea tabernakoa pulpito eta aldare, paradisuan gaude oraintxe zeruraino joan gabe. Nik ezin dut kolpetik hainbeste hor dago eta enbido. Poliki aklimatatu nahi dut hurrengo astean berriro. Altxa biok berriro, mesedez. Zu biok orain Eusko Jaurlaritzako langileak izango zarete. Zuen lana, Jaurlaritzak martxan jartzen dituen dinamika guztiak herriz herri sutsuki defendatzea da. Gaur, landetxera etorri zarete, azken maldiko dinamika batek kontrako iritzia sortu duelako auzoan. Beraz, zuen lana, hona etorri eta jende guztien aurrean sutsuki defendatzea izango da Jaurlaritzaren dinamika hori, kontrako iritzi sortu duen dinamika hori. Zein da definatu behar duzuen dinamika? Orain dela hilabete pare bat edo bolo-bolo bizen kanpaina bat. Egin zaitez ertzain, zurea etorkizuna. Zuek hori definatu beharko duzue, kontrako iritzia duen auzoparren artean.
Kaixo auzotar maiteak, zer moduz ni bikain, seguru zeundetela, noiz ni etorri zain. Dena aukera eder, izango da orain, oraindik ez bazara, egin zaitez ertzain. Kanpaina honek badu bere zalaparta, gutxitan dator horren eskaintza aparta. Zergatik defenditu guztia daukata, bat estudiatu gabe Kristoren soldata. Parrezka entzuten dut hor ezker bazterra, beti polemikoa delako ezkerra. Gainera zentzutenek da maite eskerra, lanera joateko ze traje ederra. Gehiegi saiatzea ez da derrigorra, eta soilik itxuraz behar du jatorra. Test bat bete behar da utxunea horra, azken hitza zuk jarri mekauen la porra. Beraz, idatzi lasai mekauen laporra, eta soldata gero kontuko altxorra. Ez duzu zertan jakin zein den hemen obra, teuskeraz jakitea ez da derrigorra. Joaz txilipitoa edota dultzaina, ombrera zabalak ta txapel bat bikaina. Kaletik lasai-lasai pasian ertzaina, eta ez okurritu sartzea erizaina. Aukera eder hause, hemen parez pare, ertzainak merezi du milioi bat aldare, pixkat agobiatuta tarraro bazaude, jendea joliteke azalpenik gabe. Ertzaina inoiz ere ez da erruduna, beti dago giroa eta pinpampuma. Ez sinistu prensako argazki albuma, jendea da buruaz porra jotzen duna. Beraz eskerrik asko ta txalotu fuerte, arreta irten zaigu oso merke. Etor zaitezte lasai ta zerrendak bete, azkarrenak ez baina onenak zarete. Alaia. Nigeriatik bidai luze eta gogor baten ondoren Irumera iritsi zaren etorkina zara. Hirugarrenez saiatu zara gaur Santiago zubia zeharkatzen, baina berriz ere jendarmeek ez zaituzte Hendaian sartzen utzi. Nigeriatik bidai luze eta gogor baten ondoren Irumera iritsi den etorkina da Alaia.
Hirugarrenez saiatu da Santiago zubia zeharkatzen, baina berriz ere jendarmeek ez dioten daian sartzen utzi. Niretzat etzen erraza, Nigerian kabitzea, hemen ez da etorkizunik, goizean goiz aditzea, egunari heltzekotan, lan eta lan aritzea, kosta zitzaidan onako, bidea erabakitzea, baina apurtu eginda, hangok dugun klitxea, naiz eta ez den ederra, miseriatan hiltzea. Naiz eta ez den ederra, miseriatan hiltzea, ez asko zerrazagoa, iesean bizitzea. Irunera iritsita, dena arrotz begirada, naiz harrerako taldeak, eman didan besarkada, atzarekin seinalatu, nahi nuenik Frantziara, ta ala esan zidaten, zubi bat zelaan traba, eta 3 aldiz jada, nabil ona eta ara, hizkuntzetan hautatzen da, semantikaren dardara, hizkuntzetan hautatzen da, semantikaren dardara, zubi esaten diote, baina hori harresi bat da. Hemen dena da ezberdina, zenbat kolore eta usain, zenbat azpiegitura, etxe eta errotonda apain, baina jendea agian, ez errotonda horiek bezain, ikusgarri eta jator, ze begira zenbat ertzain, edota zenbat jendarme, edota zenbat mugazain, dauden ni Hondarribian, nagon bitartean bikain. Dauden ni Hondarribian, nagon bitartean bikain, nire etorkizunaz nork erabakiko duen zain.
Altxabiok. Araia, Amona eta Jon 20 urteko biloba izango zarete. Telebistan, albistegiak ikusten ari zaretela, zera esan du aurkezleak. Gure aitona Amonek, txortan gehiago egiteaz gain, beraien sexu harremanak kalitatez ere asko hobeak ziren. Elkarri begira geratu zarete. Alaia Amona eta Jon Biloba, eta telebista ikusten nahi direla, aurkezleak ala esan du ez. Gure aitona Amonek, txortan gehiago egiteaz gain, beraien sexu harremanak kalipapez ere askoz hobeak zirela. Aspertua naiz jada, notizien bromez, korbata eta serio datozen gizonez. Hori ez da egia, orain zorionez, Amona ikusi isla de las tentaciones. Amona ikusi isla de las tentaciones. Gaztelera etzazu, ipini mokoan gure etorkizuna, baitago jokoan. Isla deze sanduzu, zentzu gabe doan, Santa Clarara enaiz aspaldian joan, Santa Clarara ez naiz aspaldian joan. Sexua inoiz ere, ez da egon errez, baina zuen garaian, aldrebez, baina ai Amonatxo, mesedez, zuetzera izan Santa, da Clara ere ez, zuetzera izan Santa, ta Clara ere ez. Hainbeste argitasunek egin lezake min, baina esplikatzeko hainbeste alegin. Gure garai aretan dena zen, ezberdin gutxiago hitz egin, ta gehiago egin, gutxiago hitz egin, ta gehiago egin. 10 seme alaba dauzkazuta tira, nola egin zenituzten hainbeste guztira. Orduan zan sinpekau eta konzebida, ta orain degu konpeskau eta konbebida, eta orain da konpeskau eta konbebida. Orain edo zertara errez atrebitzen, zineten ta ni berriz diskretago nintzen. Baina naiz koitolista egon horren gizen, emakumen plazera etzen existitzen, emakumen plazera etzen existitzen. Ba hori sinisten dut, eta ez da broma,
orain ere merezi dezu zoriona, argatik esan dizut lehenago amona, etzazula sinistu berriak diona, etzazula sinistu berriak diona. Telebista alperrik jartzen dut hain fuerte, gero egia bera saltzen baita merke, baina etzazu aztu, eperikan epe edozein adinetan gozatu liteke, edozein adinetan gozatu liteke. Altxa Jon, mesedez. Jon, gaur hilabete, otsailaren 13an, torturaren aurkako egunean, Euskaldunon Guantanamoa gorpuzten zuen estoldetako guardia zibila, Galindo, hil zen. Galindo proxeneta, hiltzailea, narkoa eta bereziki torturatzailea. Gaur hilabete, otsailaren 13an, torturaren aurkako egunean, Euskaldunon Guantanamoa gorpuzten zuen estoldetako guardia zibila, Galindo, hil zen. Galindo proxeneta, hiltzailea, narkoa eta bereziki torturatzailea. Zuk aipatu dezuna data borobila, Euskal lur zabaleko oiu bat isila. Bere garaian bazen nahiko iskanbila, guztion memorian geratu dadila, torturaren aldeko guardia zibila, torturaren aurkako egunean hila. Bitorre hoietatik guganantz begira, txarolezko trikornio beltzaren dizdira. Mikel Zabaltza bera ibaiera tira, Lasa Zabala edo askoren segida, bera joan da mundutik oso urrutira, baina egin zituenak hor geratzen dira.
Guk ez dugu ahaztuko Galindo izena. Torturatzaile haundi ilun izan zena. Arrasto luzea du lurpean barrena, ta ezin da sendatu bere ondorena. Baina gu hemen gaude, bera da joan dena. Hain zuzen horixe da gure garaipena. Altxabiok. Aspaldi elkarren berririk izan ez duzuen txikitako laguna zarete. Jon, Alaiak mezuo bidali dizu goizean. Hitz egin behar dugu. Arratsaldea da eta adostu bezala elkartu zarete. Aspaldi elkarren berririk izan ez duzuen txikitako laguna zarete. Jon, Alaiak mezuo bidali dizu goizean. Hitz egin behar dugu. Arratsaldea da eta adostu bezala elkartu zarete. Kaixo Jon aspaldiko zer modu zabiltza. Misteriosoa izan da WhatsAppeko hitza. Ni beti izan naiz nahiko misteriosoa. Ba adi daukat ja gorputz osoa. Elkar ikusi gabe jada 20 urte. 20 urte hainbeste, ba ez nuen uste. Txikitan zeinen lagun bikainak ginen gu. Zure argazkirikan ez dut sarri kendu. Izan gintezke orain haunditako lagun. Aber, pixka bat pentsatu dezagun. Zera esan nahi nizun, nola esplikatu. Hemen gubiok gaude eta beste bikatu. Klaro, lau baino gehiago ezin gara izan. Berriz ere ari zera txikitako gisan. Orduko parrandartaz oroitzen alzara. Pixka bat etortzen zait kantuta algara. Zenbat zerbeza edan genuen gau hartan. Ta bai gogoratzen naiz etxerantz lauankan. Ba nola esplikatu esan nahi dudana. Aber esplikazazuzuk nahi dezun dana. Ba botea jarri nun, eta zuk berriz ez. Beti izan zerazu nahiko xurra berez. 20 urtetan, 20 euroko zorretan. Ta interesta guzti nahi aldezu bertan. Ba eskertuko nuke behingo zitzultzea.
ta ordainduko aldizut oraingo etxea. Ez baina kafetxo hau zure kontu behintzat. Bueno, potearena ez dut hartzen aintzat. Ta bide batez berriz lagunak algara. Berriro etortzen zait orduko algara. Bueno, 20 euroak itzuli behingoan. Zu dirua daukazu bakarrik gogoan. Bueno, kafe solo motza irten zaigu. Bai, ta gai berdina aztertzen darraigu. Interes eta guzti 25 dira. Balez gera bueltauko lehenengo aldira. Atxabiok, berriro, mesedez. Horrengoan bikote izango zarete. Gaur, zuen alaban erabea, galdezka hasi zaizue. Nola ezagutu zenuten elkar? Nolako izan zen zuen lehen musua? Eta nire erditzea, gurasoen iraganaz jakin nahi du zuen alabak. Zuk Jon, nostalgia jota edo, bizipen guztiak modu eder batean oroitzen dituzu. Dena zoragarria, bikaina, idilikoa izan zen zuretzat. Eta modu hortan kontatu nahi diozu alabari. Alaia, zure oroitzapenak ez dira ingozoak. Benetan basazena kontatu. Bai. Guztia koloretsu dator bapatean, zure ama eta ni mendi baten aitzartean. Lehenbiziko musua elkarri ematean, zelai berde bitxilore milioikan artean. Aize fina zegoen, txorkatillak gizen. Enuen gogoratzen ez egun ez izen. Ta mendian harriak norrez da harritzen, bere Espainetara muturkatu nintzen. Ta gero errekaraino, aize errekasto, aize goxo belarfin, eta zenbait lasto. Nik guapa esan nion berak neri guapo, ta ordun amu arrain batek egin zuen salto. Barka alabastea bersioz aldatzen, baina inbeste gezurrek naute asaldatzen. Manifa oste batzen pilotak almazen, ta etzen amuarrai bat korkoi handi batzen. Gero belar artean han besarkatuta,
kilkirtxo orkesta bata bibegien lupa. Antzer egin genuen zu bertan sortuta, lore bat bezelaxe polenizatuta. Tirotxa entzuten zen, udazkenez eizan. Zelai normal baten zen, ez baitzen ibizan. Azkarra mutxasima solaxe zen izan, eta desbrozadora pasatzen zebiltzan. Orduan eman nion minutuko musu luze bat eta baserritarrak zu. Hasi zen han oiuka fuera hortik aizu, Jose Manuel izena argatik daukazu. Banik eszena hori ez daukat gogoan. Orduko zela janta hango mokordoan. Izena jarri nizun gogo gabe doan, justu okurritua paritorioan. Lasai. Altxa dio, bai. Bueno, Gipuzkoako Foru Aldundiak lehiaketa bat abiarazi zuen, orain hilabete batzuk, Gipuzkoako herriri politena izendatzeko. Lehia estu eta gogor baten ondoren, bi talde iritsi dira finalera. Oiartzun eta Zumaia. Eta zuek zarete talde horietako ordezkariak. Zuena defendatu beharko duzue. Ea zein den, Gipuzkoako herriri politena izendatzeko. Honenak irabaz dezala. Gu gera finalista, hau da hau saltoa, naiz edertasuna ez den gure garaikoa, nien naiz sinestuna, hain zuzen laikoa, baina ez daukat itzik ala jangoikoa, argazkia ekarri dut taunekin nahikoa, argazkia ekarri dut taunekin nahikoa. Oiartzunen ezin da geratu egarri, txori hotxa entzuten dugu sarri, sarri. Euskeraz epa kaixo ta aio elkarri, zuk Santelmoko ermita duzu zoragarri, poligonoen argazki handi bat ekarri,
poligonoen argazki handi bat ekarri. Zu matxakatzea ez da gaur nere helburu, larri ikusten zaitut izerdi tapuru. Baina antzerki plantan pixkat diardugu, Santelmoko ermitatik gainera seguru, Aiako harriak ere ikusten ditugu, Aiako harriak ere ikusten ditugu. Ta Aiako harria zutik aroz aro, beti indartsuago, beti ederrago, granitozko mendi bat ederra zeharo, oihartzun onena da, sarritan igaro, ta gainera irundik gertu dago, ta gainera irundik gertu dago. Gure itxas labarra, gorenetan goren, Europa osoak daki flixa nun dagoen. Han ibili zaitezke munduan ondoen, bueltatxo bat eman dut etorri baino lehen, eta oihartzuarrez beteta zegoen. Eta oihartzuarrez beteta zegoen. Bai joango ziren behar bada trenez, eaen jarri duten askapen baimenez, baina egia onartu, zazu gutxienez, ara joango ziren ta itxaropenez, handik Aiako harriak ikusten direnez, handik Aiako harriak ikusten direnez. Bueno, orain alaskatu dugu, eta bueno, bai Alaia eta bai Jon eskatu dugu librean aritzeko pixka bat, orduan saio bukatu bitarte librean arituko dira bertsolariak. Ados, gehierik gabe. Mila esker. Eta irungo hauek zeinen alde daude. Oihartzungaren alde zalantzari gabe. Ematen aldizue ardoa debalde. Mehatxatu egiten dutola parez pare, begiak zabalduta nago mehatxatzen. Baina hemendik inor etzaigu altxatzen. Oihartzunez deusonik ez dute pentsatzen. Aber igual jendea ez da enteratzen. Zumaira aspaldian etorri alzarete. Turisten kupo hori nahi duzue bete. Han dena da taberna, ez aldapa ez neke. Baina gero pintxoa ez dago hain merke. Donostiko neurrira heltzear zaudete. Keba oihartzungoak donostiar zarete.
Ba bihurtzen joango dira epe-zepe. Baina ezin da jarri guztia hain merke, pixka bat baloratu zer horren burua. Nik baloratu oidut nere ingurua. Bagu Zumaian sobran daukagu dirua. Ta oi hartzundik ederra da oso mundua. Irunta orereta ze herri bikainak. Biak ere ez dira bat Zumaia aina. Barre egin dut eta nik baietza ainak. Bakarri falta zai esartzea ertzaina. Baina itxasoaren bentaja daukagu. Guk ere bageneukan ta denboraz galdu. Zuet dena dezute itxasoa salbu. Berriz edukitzeko egin dut enkargu. Beroketa globalak lagunduko digu. Ta hortan Zumaiarrak gauzkazu testigu. Orduan alperrik da horren beste diru. Lehen oihartzunen bada 11 bisigu. Hortik ibiltzen dira begi handiekin. Igual intxixu esan nahi zenuen, enfin. Esperientzirik ez dut nik intxixuekin. Hobe zure herriko inauteriekin. Ze tradizio dago Zumaian horretan. Ba, olagarru zopa bat daukagu bertan. Kale bakarra eta aldiro obretan. Dirua inbertitzen baitegu horretan. Obligazioa da beti apaintzea. Ez aldasko zobea jendea zaintzea. Ze kostatzen zaizue herrian sartzea. Zairun ez aipatuta nolako trantzea. Bueno, hau Irun baino zerbait gehiago da. Zer dago Irundik bera edo Irundik gora. Arreta bideratu ezazu auzora. Sentitzen alzerate Irundik kanpora. Baietz esaten dute entusiasmatuta. Maskararen azpian hain ezkutatuta. Iritzia daukate maskarai lotuta. Hauek onenak dira eta ez da hauen kulpa. Hau auzo jatorra da, baina oso umila. Aspaldi ez nintzan ni izan hain urbila. Naiz gaur igual antzeman aurpegi zurbila. Beti joaten zerate alaiaren bila. Zergatik zerate hain konservadoreak. Naiz eta asko egon ni baino hobeak. Aber Zumaian ere badaude loreak. Baina oihartzungak gara oso dotoreak. Ta oihartzungak kantatzen didate gustora. Txalotan behintzat ez dira asko astora. Bestela galtzen dugu bertxotan denbora. Ze diferentzi dago belarrik lastora. Bueno, luzatzen doa saio pandemia. Baina nik jarraitzeko antzeman premia. Ja ez da gehiago puzten gure legamia. Kultura gabezia ze epidemia. Ta orain denak txintxo hilaran jarrita. Ta gupeio errota ta igual txirrita. Ematen du txertoko daukatela zita. Gezi hoiei jarraikaze bide polita. Hauei jarraitu ezkero nora iristen da. Ba hor amaieran da modernan zerrenda. Jolasa ere egin genezake benga. Nahiko okupatuta daukate agenda. Bihar AstraZeneca eta etzi Pfizer. Ba nik oraindik ere ez desartu ezer.
Ba, oraingoz gabiltza biok nahiko oker. Nahiko oker bai baina sano eta eder. Eta YouTubetik milaka entzuten. Naiz txalo bidez ez den asko erantzuten. Ea mezurik edo bialtzen diguten. Hor zertan ari dira pentsatuko zuten. Solizitatua da Gubion kanala. Asiatik 3.000 datoz bere ala. Edo beste nun baita agurtu ramala. Banik agurtuko de tigre de Bengala. Aber, hor jartzen aldu, orain zenbat dauden. Horrela egiten du, esantzazu amen. Ez nuen jakin nahi ze bakarrik gaude. Ba nahi gabe utzi duzu nahikoa nabarmen. Baina kanpotik beira egon dira lehen. Gure sare sozialak zerrealak diren. Zuzenekoa asko estimatzen da hemen. Ba agurtu ditzagun bukatu ondoren. Bueno, hau izan da guztia, mila esker, berriz ere Elaizper elkarteari, Auzo elkarteari, honor bildu zareten guztioi, YouTubetik ere jarraitzen ari guten guztiei, ez dakik guztien izango diren, baina ziur asko direla. Eta bereziki mila esker, Alaia Martin eta Jon Maiari, txalo banzez. Aurten ezin izan dugu, ea horren urtean berri ere bertso bazkaria antolatzerik dugun, ikusko dugu, baiazkoa nago ni bintzen. Baina, bueno, aurten guala izan da, eta mila esker berri ere guztioi, hori bai esan diate, ateratzerakoan, banaka eta poliki ondo ateratzeko, mesedez, bestela, hori da. Bale, mila esker. Ze poza berriz errima eta lore jokoen lanean. Ze poza berriz bertso doinuak ta ideiak min gainean. Zuei eskerrak bihotz bihotzez, zalen aldamen honean, ta kasu egin multitudeak, beti aldegun einean, ez zaiteztela kanpora joan, denak elkarren gainean. Denak elkarren gainean. Hemen saio bat, orduta erdiz, 3 firmaz firmatua. Hemen saio bat, beste batentzat, kamerakin filmatua. Naiz jendartea daukagun bitxi, pixka bat marginatua. Hemen beti hain finta, hain jator, hain jende animatua. Beste inon ere naiz sentitzen, hemen bezain mimatua. Hemen bezain mimatua.
nik ere zerbait esan nahi nuke, olaxen ere ahotik. Hilabetetan isil-isilik, sufritu dugu gogotik. Mikrofono bat dudan ezkero, orain kantua dagokit. Eskerrik asko bertsozaleak, zertxo baitek egin du klik, saio politau antolatzearren, traba guztien gainetik. Traba guztien gainetik. Ta hartu nire eskerrak eta hartu bihotzez aitortza. Ezinbesteko da garaiotan kulturgintzaren ahotsa. Naiz astuna den urte oso honek, ipinia digun poltsa. Naizta negua eta pandemia igual ez den horren motza. Zaindu zazue zuen burua, ta baita ere bihotza. Ta baita ere bihotza. Pentsatzie gauza politek pentsatzie, goeztazu musutxue, maitie, hartu xuguruxu, guztize, eroa xubixot, tristie, sendatu isu nirekin, sendatu isu sendatu isu nirekin, sendatu isu nirekin, sendatu isu nirekin. Loa, loa, mazu.
Maitiak galdegin. Maitiak galdegin zautan. Maitiak galdegin zautan. Politxan nintzanez, polit nintzela baina. Larrua bez. Politxan nintzanez, galdegin zautan. Premu nintzanez, maitiak galdegin zautan. Premu nintzanez, premu nintzela baina. Etxerik ez. Maitiak galdegin zautan. Boltsa banuenez. Maitiak galdegin zautan. Boltsa banuenez. Boltsa banuela baina. Dirurik ez. Maitiak galdegin zautan. Lana banuenez. Maitiak galdegin zautan. Lana banuenez. Lana galdegin banuenez. Galdegin lana banuela baina.